aquí. Vale, y yo no aparezco en pantalla, ¿no? Solo el micro, ¿vale? Vale, vale. Igual da igualdad, eso es lo que sale. No, no, como quieras. Como sé que lo que tengo aquí a la cámara, mejor. Ah, vale, vale, sí, sí, sí. Pero, ¿cómo me coloco? ¿Se la jarten en la Hola? Ah, vale, vale. Vale, aparezco, pero de lado. Vale, vale. Espera, Gabon pilota zale eta ongi etorri, astero legez, Olazar txapelketara Zaldibarren gaude eta txapelketa historiko hau azken txampan sartuta dago, gaur Koldo Aldalurri batxen eman diogu, emazterekin afaltzera joateko eta neu jarri naiz bere partez. Enrique Agirrebeitia, Gabon zuri ere. Gabon. Bueno, txapelketa azken txampan sartu da, pena apur batekin ere bagaude, baina era berean momenturik onenak ere, oraintxe finalerdia jokatuko direlako gaur eta dudabarik mundu guztiak onenak ikusi gura ditu. Bueno, pena bez, gauzak ondo junezkero eta ambitu ondo ambitzea gustora hartzen da. Oin gero hostien falti sentiduko gule zozer osteunetan da zerrin jezera hori beste gauza da, eta txapelketi ambitzea jarren pena ikez. Bueno, Kaiolan, emakumezkoetan, Leire Garai eta Laia Salzamendi, nor baino nor gehiago, bi gazte doatxu, eta ondoren etorriko da binakak gizonezkoetan, Bizkaitarren eta Errioxarren arteko lehia. Enrique, ze espero duzu bi partida hauetan? Nik hemen Leuterdi Barrokuen favorito esateko beste ikusik eben hau. Oin urtebi hiru izen baldetza Salzamendik, obia. Bezelan urte bituen lesioneut eta zera, eta oin hilebete eroa zirala, eta oin ez daki zelan rendiuko da ben. Eta gizonezkoetan? Gizonezkoetan partidu gogorra. Favorituek Riojanu gizendi oin arte, nire dutzat atzenengo partiduetan da Bizkaitarrak eure pinokazio bete ikuskioaz, oseak gauzak horrongo dira. Bueno, guk partido estuak eta ikuskizuna behar dugu eta horretxetara etorri gara dagoeneko epaia gertu dago, pilotariak ere bai, jaialdiari hasiera emango dioten bi pilotariak ere bai, horrek esan gura du, une batetik bestera hasiko dela Zaldibarren jaialdia eta gu dena kontatzeko gertu gaude. Bueno, hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak epaiarekin berbetan, epaiak azken argibideak ematen ari da, Gerriko Gorriz, paseioa egiten, Leire Garai batetik eta Gerriko Urdinez, Laia Salzamendi Nafarre gaztea, hortxe ikusten ditugu, Enrique, sekulako pilotaria dator, zetorren, baina ze gurutze bide izan duen lesioarekin, bi belauneko lesio larri, eta hala ere, kantxetara bueltatu da, eta honenekin dago, beraz, ia lehen espero zen guztia erakusteko moduan dagoen. Joku zenbat hartu da, lesio hostien ez dutuko ikusteik, da aurretik etortuko izan zan, behezin zeban etorri, hiruat urtien ez da etorri. Zelan renditzen da gero. Bueno, azterketa izango da Salzamendirentzat eta baita Garairentzat ere, Garai urte askoan onenen artean, puntaren puntan, eta beraz Garairi irabazteko jokatu egin behar da. Garai ez azpitxapildun urtean, da urten zozerretxeko goguaz etorre da, eta zelan finalera heltzen da. Lehenko txapelatateko finalea heldu bida. Hori da, pauso, partido, Txolo Simeonek esaten duen moduan. Hortxe da, lehen zakia egiteko Gertu, Laia Salzamendi, Etxauriko pilotari bikaina, eskuinez, pilota eskerparetaren bila, zeitik eskerrez, ezin eramateko modukoa zen Enrique, baina kasu honetan eskua ez du behar de moduan sartu Garaik eta lehen tantoa sakez Salzamendik. Eruteko moroku zen, baina ez dugu eskua ondo sartu. Ez da, ondipentot jarri bestala ondoin pelotara. Bueno, ondo hastea garrantzitsua da, eta lehen tantotik entxufatuta egotea ere bai, ez dela gero lanak areagotu egiten dira.
Hor ikusten dugu, Salsamendi berriz ere sakia egiteko gertu, korrika txikian, kontzentratuta, eskuinez, esker paretaren bila hau ere, eskerrez, berriz ere oker, ez du libre sartzen esker esku hori Garaik eta oraingoan ere, behiko koltsoira joan zaio, 2 eta huts. Uste dut, berak, uste da bino peloti gehiago etortea gola. Peloti bote gehiago ingo dela eta astiru aterko dela da jarten da sartu itago. Apur bat atzerago jartzea igual hobeto? Bai, apur bat atzerago eta beste zer batera, apur bat peloti titzen da nien sartzen da modun sartu dira. Hortxe da, 3. sakea Salsamendik, eskerrez, oraingoan bai, loratua, aukera Salsamendirentzat, eskuinez sartuko da pilota atzeratu, eskuinez, lehen pilotaka da Garaik, eraman Salsamendik beste aukera hon bat, botera luze jokatzen, Garai behartuz, eskerrez oraingoan eraman, aire sartuko da, indartu eskerparetaren bila Salsamendi, eraman, segulako meritua izan du Garairen pilotaka da horre, baina gero zein ondo bukatu duen Zabaletik Zabalera jokatuta Salsamendik lehen tantu lehiatua eta urdinak dominatu egin du goiti bera eta gero Zabaletik Zabalera eskuinez bikain amaitu du. Lehenengo ondo lehiatu tantu ondo, da erazka aztenien Zabalera veteranoa demoruko, Zabaletik Zabalera. Horre zuloa zeukan eta baita ikusi ere. 3 eta huts aurretik Laia Salsamendi. Este sake bat egiteko gertu. Hor da, pilotari Nafarra, oraingoan erdi-erdiko sakea ez da ona izan, baina zein txarto oraingoan ere, zerretzaukan pilota ezin eraman, 4 eta huts, 4tik 3 sakez. Ez Garai besteko bere egune gaur ez da gustora, ero zozepa ez dago. Oparitxoak izan dira, sakeak, ez dira zitalak izan, Bai, sakeik eruteko morogu. Hori da. Bueno, 4 eta huts aurreratu da, gazteena, Salsamendi bere buruarekin azerre, esker paretean, pentsakor, eta hortxe, beste sake bat egiteko gertu, Laia Salsamendi. Errestora, Leire Garai. Hor da, esker paretaren bila Salsamendi sakea usakea da, ondo errestoan Garai, botera eskerrez jarriko da Salsamendi, esker paretean luze jokatu gure izan du, eskuinez eraman Garaik, esker gantxoaren bila Salsamendi, entregatu egin du, lehen aukera erasora pasatzeko Garaik, eskuinez Salsamendik atzeratu, eskerrez Zabalean Garaik, deja da txokoan, eskutatu egin du, bikaine, amaitu du Salsamendik izan du Garaik horre erasora pasatu eta zerbait egiteko aukera ez du baliatu eta gero txokoan dejada bikaina Salsamendik 5 eta hutsekoa lortzeko. Asko beto ikusten da Salsamendi frontoien kolokaut eta jokatzen, da Garai estabil bere honien ez da kolokau ondo iten, da failau asko iten dut ez dago bere egune gaur. Bueno, oraindik ere denbora badauka, baina erreakzionatu beharra duka, 5 eta huts sari da irabazten Laia Salsamendi aitaren batean aurreratu da 3 sakez eta gero 2 jokaldiz ondo amaitutako jokaldiak izan dira 2 ala 2. Eskuinez, pilota esker paretera, zeiterditik eraman ondo Garaik, botera jarriko da Zabalean, nahi duena egiteko aukera dauka, kasu honetan Salsamendik ondo eskerrez Garai, beste aukera onba Salsamendirentzat moztu, eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan Garaik, txalo egiten dio gainera aurkariari, 6 eta huts. Moztu ondo moztu, da mozten jun behin eta ondo urtotza, apur bat berak gure bino motza huigul urtotza, Garai bezin zindau heldu peloti deun lekure eta ondo. Eroso, konfiantza ikusten zailo eta ondo. Bueno, botera, legezarrean ari dira jokatzen. Bai. Ikustetako Garairi aide eta sartzi bai, ez da dominetan gaur tantuik eta, tantuik domine duzik aide eta haiti ez da erreza. Salsamendi, beste sake bat egiteko gertu, eskuinez. Sakea da, eskerrez eraman, ondo orain Garai, baina ere Zabalean nahi duen egiteko aukera bigarren kuadrotik, deja da Zabalean bikain, engainatu egin du posturarekin, esker paretaren bila. Joan da Garai, esker paretori zaintzera, baina nola utzi duen deja da Zabalean Salsamendik konfiantzaz gainezka, 7 eta huts eta atxeden hartzera Leire Garai. Bai, Salsamendik Zabalera zehenia guztitzaz, jadia, bizan botaten daben. Bai, hortxe. Lehenengo zulorako plantiein, engaineu. Da, behin pozu bat zulorutzen ez gero zilik etorri Zabalera. Bai, gorputzarekin engainatu du horre posturarekin. Bai. Bueno, 3 sakez, 2
Dejadaz eta beste biak bat moztutakoa izan da eta beste atzean luze jokatutakoa. Bueno, errepertorio zabala erakutsi du, neurketa hasiera honetan Laia Salsamendik. Bai. Lehena ondo joan da oin behatzara jarretxe dugu onenen mailan. Bai, oraindik ere 2006koa da, pentsa, zenbat izango ditu, 18 urte. Bueno, gaztetxoa da, eta oraindik ere, kiroli ibilbide, bikaina aurretik, baldin eta lesioek eta errespetatzen baldin badiote. Bai, nik hau oin 3 urte ikuste antigu onda jokatzen, Bai. da honenen kontra, Arrizabala da kontra eta bere gehiago. Gainera hori. Bai, oin, handik ona urte bi pasau geldi onda ondo ibiltie ez da erreza, bai. Lehen izen dana atza esan eikuen bere lekura. Da oin gaztia. Hori da. Zazpi eta huts, beste sake bat, kasu honetan Salsamendik, eskerrez ezin eraman, laugarren tantoa sakez, 8 eta huts. Eruteko sake izen da hori, Bai. Partidatik kanpo dago, partidatik aterata. Partidutik kanpo. Bueno, 8 eta huts. Ez genuen hau espero. Ez, hain errez irabazikotzen irabazten jungo danik ezken duen espero, baina. Bueno, kirola horrelako xa da. Ondino, buruz buelta hunditxo goten die, baina hemen buelta hundik hartzeko tipo ipestotat hartzen. Zabalera, eta bikain, engainatu egin du, eta neurtua izan da gainera, justu pasatu du marra, eta engainatu egin du, bosgarrena sakez, kasunetan Zabalean, 9 eta huts. Danetik egiten ari da. Bai, danetik, eta Zabalera joko hunditxetaten, eskumako txapiaz da iruko marriaz, ez dugu, sobra hundik euki, baina urten bondo itotza danak, egiten danak ondo urtetotza. Aixi alde dagoenean, hoxe gertatzen da. Bon, hortxe da beste sake bat, eskerre sartuko da Garai. Airearen bila kasunetan Salsamendi, esker gantxoa, Zabaletik eraman Garaik, Salsamendirentzat aukera, eskerre, Zabalera bikain, nola jokatu duen, nola moztu duen Zabalera, nola zabaldu duen Zabalera, eskerrez, bikaina izan da, abiatzerik ere ez du izan, kasunetan bere buruarekin oso azerra ikusten dugun Leire Garai, eta horren bestez, 10 eta hutseko egin du, eskerrez kasunetan, era guztietako tantoa egiten ari da, Salsamendi. Bai. Eroso, da tranquile oso sereno egiten tantu, bape apuro barik. Hor da beste sake bat Salsamendik luze oraingoan, eskerrez eraman Garaik, botera jarriko da Salsamendi, nahi duen egiteko aukera, motz geratu zaio, ala ere eskerparetaren bila, eskerrez ezin eraman Garaik, eta uste du ja urduritzen jarri dela Enrique, eta bueno, kirolari bat urduritzen denean ez da gauza okerra horik. Urduritzen lehenengo tantuti da, nik urduri, ero ez da bilbentzete gustora. Ero arazun badeko, ero zozepa ez dago. Ez da bil normal jokatzen. Bueno, 11 eta huts, bere buruarekin oso azerre, Leire Garai, normala da. Lehiakorra dena, irabazlea dena, horrela azten denean, ezin gustora egon. Gero irabazten dabilena urten bedan egiten botza eta irabazten dabilena partidu oso nahiten dabilena. Eskerrez, eraman kasu honetan Garaik, botera jarriko da Salsamendi, Zabaletik, moztu, eskerparetaren bila, lautik eraman Garaik. Orain eskerrez Salsamendi, kantxaren erdian, txokoan moztu, iritsi eginda Garai, baina ezin jaso peloteoan ere, ezin dio utzi, ez da gai zertarako. Bai, momentu. Da besti oso ondo, danak ondo urtetan, gero domina beron egiten dugu tanto guztizek eta behar gure da modun dabil. Bai, eroso egi, aukeran Salsamendi. Hor eskerrez, mostera joan da, hoxe egitera joan da gainera. Eta iritsi bai, baina ezin bildu, ezin jaso Garaik. Laia Salsamendi, 12 eta huts aurretik. Salsamendik 12, Garaik esperantza, hor da, eskerrez eraman Garaik, Salsamendi Zabaletik, nahi duen egiteko moduan, moztu, txapaineko bikaina eskua sartzeko aukerarik ere ez,
Bueno, ondo egiten ari da hori, Ñakua ondo eta mosterako orduan ere zirrizta ere bikain egiten ari da. Bai, intentetan da gauza guztiz egitea ondo urtetotza. Gaurko moroko partidu inez gero beste batzui buruko minen ditzen mongotzarek. Eta zer hongo da pentsatzen honetan garai, Enrique? Ez da bilela ondo. Da ondo ibilezik zaila da ondo jogatzea. 13 eta huts. Bueno, hortxe da, sakia egiteko gertu. Laia Salzamendi. Eskuinez. Eskerrez gara ibildu ezin, zeigarren sake hau ere eskerrez nik uste dut eramateko modukoa zela. Bai, horrek sakiok edute jugarik. Gaur arazun badeko, ero ez da etorri ondo, ero nerviosa dugu, ero ni nerviosa bino oso zer ez da gustora sentitzen, ez da frontoien. Hori sakioi eruteku izan dugu, besta partidu batzutan ikusi jorrez sakiok eruteku, Partidatik erabat urten da dago. Bai. Urten da sartu ez dain. Ez da sartu behin. Sartu ez dain, gaur partidun. Bueno, 16 eta huts, hortxe bere laguntzailearekin, bere botilloarekin berbetan. Ero eskutan dago arazun bat eta ezin jau jo, ero zain bezpadra pukentzen da dabil. Eskerrezku horretan akaso, takoa mugitzen orain. Hori ez da seinale ona, partidu erditzen eta kukentzen da erotakon bat txartoko lokete. Bai. Ikusleak ere, Da, claro, kontra ez du berez gehiago. Doino eskuden min sentitzen bozu, ez da erreza ondo jokatzea. Bueno, 14 eta huts. Guk ez dugu inor, sufritzen ikusi gura kantxan, Guk gozamenak gura du, gero irabazi dezala honenak. Baina 14 eta hutsekoa emaitza mingarria da, Enrique. Bai, 14 eta huts. Gertatzen da pelotan, Bai, gertatzen dira. Bora hortxe, sake egiteko gertu Laia Salzamendi. Eroso horrelari Nafarra, baina luze jokatu du. Eskuina sartuko da, garai. Botera eskerrez, esker paretan sartu egin zaio. Txapagainekoa, eraman egin du garai, baina entregatu nahi duen egiteko aukera Salzamendik. Esker paretaren bila, behartuta garai. Eraman, beste aukera onbat Salzamendik, zabaletik. Moztu, garaike. Eraman, eskerrez. Kasu honetan Salzamendik entregatu egin du, ea garaik zer egiten duen orain, indarrean, baina ez tio mina handirik egin, pilotaka da horrekin, beste aukera bat izango du, pilota atzeratu egin du, lautik eskerrez hartuko da Salzamendi, txapa gainean denak ere aldeko, ez da azkena iritsi egin da, iritsi egin da, eta garai pelota zaila hartu da. Bai, eta ez zeukan beste aukerarik jartzera joan da, deja da egitera kontrazoan, eta tanto egin du, baina hau ere eskapa zen, eta horrelako eta normalean tanto izaten da, baina Leire garai adi egon da, pilotaren bila joan da, eta iritsi. Eta gainera, deja da ginez, lehen tanto egin du 1 eta 14, eta zuzenean saskira. Bai, a ber, zer etateko... Zer komen zaio, pilota bizitxeagoa edo... Ez da, gaur ikusi Salzamendi da bilen, bizitxeaz bobeto eta motelaz be... Bai, egiari zor, piloteoan Salzamendi gehiago da. Bai, gehiago da gaur. Bueno. Jaba saskian aurkitzen duenarekin, bere bertxorik onena erakusteko gaiden Leire garai, zail jarri zaizkio, gauzak, 14 eta huts aurreatu da Laia Salzamendi, azken hortzik ikusten dugu errepikapena, nola iritsi den, lehen tantoren hasieran garai, defentsan ibili da, ia tanto guztian zehar, eta azkenean, saria izan du. Hor da, sake egiteko gertu, Leire garai Gasteiztarra, hau hartu du, eskuinez. Den sakea, eskuina sartuko da Salzamendi, pilotaren bila garai, baina atzera egin behar, lautik eskerrez, bikain zabaldu du, iritsi egin da Salzamendi, garairentzat aukera luze, ezin oraingoan, bikain jokatu du Leire garai, sakea ez da santu izan, baina gero eskerrez nola bihurritu duen, nola zabaldu duen, iritsi da Salzamendi, baina gero ja luze jokatuta, tanto bikaina egin du, 2 eta 14. Bai, ontsen jau tantu garaik, beroide ez eutzen morokua, behorren joku izan jau. Zakaute gero moztu ondo zabalera eskerraz. Bai, tantoa bikaina izan da, Kontra katxara eta kontra dezu eta gero zulora atzera.
Bueno, beste sake bat Garaik, eskuinez pilota alduen eta atzeren jarrita zeitik eraman eskerrez Salsamendik botera jarriko da Garai, eskerrez ea zer egiten duen, ez du asmatu, irutik Salsamendik pilota atzeratu, aire sartuko da Garai, eskerrez pilota zabalera, zabaletik zabalera, jokatu gura zuen Salsamendik, baina kasunetan akatsa egin du zuzenean kontrakantxara 3-4. Oin hartin urtotze danak ondo eta partidu zuen danak ondo urtetik zaila da. Oin zabalera apur bat luze gurutzen dugu mosti, kanpo urtotza. Hor esker gantxoz jokatu du Garaik, erraz iritsi da Salsamendi, eta gero jokaldia egiten ahalegindu da, zabaletik zabalera, baina ez du asmatu. 3-4. Garai, beste sake bat egiteko gertu. Hor da, Gasteiztarra eskerparetaren bila, eskerrez hartuko da, kasu honetan Salsamendi, pilotaren bila Garai, esker gantxoa, kantxaren erdian, zuzenean, beko koltsoira arriskoak hartzeko momentua da, eta arriskatu egin du, etzen arreza kantxaren erdian esker gantxoa egitea estelako sekula erreza izaten, eta kasu honetan bere alagina beko koltsoira. Bai, beko koltsoira eta gero errezan zabaleko txapan bekanpo da. Bueno, 15 eta 3 tantuko taka da egin du Leire Garaik, baina berriz ere sakea berreskuratu du Laia Salsamendik eta... Oinguen 3 tantuten beren joku erakutsi dugu. Oin hartin erakutsi biztegu beren joku da. Sakea Salsamendik, eskerrez Garai, nahiko egin du, botera jarriko da Salsamendi, esker paretaren bila, behartuta Garai, eraman, Salsamendi orain bolea zabalean, bikain, nola joan den pilotaren bila, eta nola bolea, zuloa zegoen tokira zabalera kasunetan, 16 eta 3. Ondo engainete, pentsa dugu ez zuloa jokotzala, zabalera bolea nolan da, profesionalak eta mosten da, ez da erreza, Tantu ona, jokatu du Salsamendik, egia da eroso da bilera, markaioa alde, pilotoioan dominatu egiten du, eta horrela, errezagoa da. Errezagoa da. Sakea Salsamendik, eskuinez hartuko da, eraberean Garai, botera jarriko dena, Salsamendi, 3an, eskerrez pilota luze, esker paretean, 4an Garai, botera jarriko da orain Salsamendi eskerrez eraberean Garai, hor da irut erditik Salsamendi, zer egiten duen Garaik orain aukerako doka, deja da txokoan, ez da iritsi kasu honetan Salsamendi hor hilda utzi du Garaik eta esker eskuaia sartzeko aukerarik ere ez du izan Laia Salsamendik 4 eta 16. Apur bat animetan dan horreza, Garai apur bat animetan dan. Partidutik kanpora, ez da izepazen, ez da hasi behin pelotan bestik 14 tanto hain arteak kasi. Ikusi duzu, Fontoi beko koltsoiaren azpian jarri dugun kamaratik, nola izan den azken tantua eta hor eskerparetik ikutu denean pilotak hilda geratu da eta ezin Salsamendik eskua sartu. Beste tantu bat jokoan, eskuinez errestoan Salsamendi, eskerrez hartuko da Garai. Ondo zabaltzen daude Garaik, eskerra sortik zabalera gantxua. Oraingoan, Garaik nahi duen egiteko aukera, bipareta, legezarrean iritsingo da Salsamendi, moztu egin du eta orain lanak Garai berak eta ezin eraman, bipareta egiten ahal egin du da, neurketako lehen bipareta izan da, baina igerri egin dio Salsamendik, ondo iritsi da eta gero kontrarazoan moztu egin du eta ezin Garaik eskerrez, 17 eta 4. Salsamendiri holan itxiz, gero ahoko zuluen zabalien gero zeintzi gatxera. Hortxe, 17 eta 4. Etxauriko gaztean nagusi. Eta honek balioko dio, konfiantza hartzeko, Enrique, bere jokoan eta aurrera egiteko. Hor da, sakea egiteko gertu Salsamendi. Errestoan Garai, eskerrez, altu eraman dio, barruan izango da zabaletik zer egiten duen Salsamendik pilota atzeratu, eskerrez berriz ere Garai. Orain airearen bila Salsamendi entregatu egin du, Garaik zer egiten duen, luze eskerparetaren bila, eraman egin du Salsamendik, berriz ere aukera Garaik atzeratu egin du, ezin eraman, laugarren kuadrotik Salsamendik, oraingoan entregatu egin duena Salsamendi izan da, eta Garaik baliatu du azkenerako tanto egiteko. Entre euskero Garai bera bamitzen dut tantu, ez da izan dana da, lehenengo partidu erdi erogeiza, Salsamendik dominete izin dut dana, eta bera guru dana, da dana guruteta izitza, eta horreta zaila da bulta motia.
5 eta 17. Bueno, bentsate tanto batzuk egiten, Garai. Bai. Hor da, Gasteiztarra, pilotari Gasteiztarra, sakea egiteko gertu. Bai hartu, eta Eskuinez, Eskerparetaren bila, Eskuinez hartuko dala ere, Eskerparetatik ondo atera zaio Salzamendiri, entregatu egin du, luze Eskerparetean, Eskerre Salzamendi, beste aukera bat Garairentzat, zabalean orain deja da, iritsi egin da errez, kontraezoan deja da era berean Salzamendik aukerakoa zuen, eta azkenean bikaia amaitu du 18 eta 5. Bai, Salzamendi gorti zabaletik efetuaz moztu zein gurearen egiten dago. Ingerraz moztu zein efetuaz bigulda txostera joten dut da zaila eruten. Erraz iritsi da, eta erraz iristen baldin basa da. Holan erraz zaila eguzkero hori pelotera, bai, aukera zabala. Bueno, 18 eta 5. Sakea egiteko gertu. Salzamendi. Eskerrez hartuko da Garai. Pilotaren bila doa, baina azkenean botera jarriko da Salzamendi. Eskerparetean luze jokatu du, Eskerrez eraman Garaik. Zabaletik, txokoan utzi du, bigarren baldozan, hala ere deja da. Tetsi dauzulu, baina txapapera. Bai, hortxe kontrazoan hilda utzi gura zuen txokoan, baina ez da ba. Deja da ona izan, beko koltsoira, 19 eta 5. Aukera izan duen apurretan ere ez du asko asmatu, Ez. Gaur ez dago bere egune Garaik. Bueno. Eskutatik ez da gustora, ero gorputzaldiz ez da gustora, eta ez beti ondoti zaila izaten da. Zaila, ekeza da. 19 eta 5, eta Gaztak fuerte datoz, indartu datoz. Hor da, Salzamendi Eskerrez, jaso egin du Garaik, zer egiten duen Salzamendik, txokoan utzi, ez da iritsi, zabalera joana zen abiatu eta zegoen Garai, horren bestez, 20. tantoa egin du, 20 eta 5. Enrique, uste dute neurketa hau erabakita dagoela, Bai, honek bultartzi zaila ikusten dut. Hain tranquil, hain era honien iten dugu Salzamendik pelotan, da tranquil, jugadak egiten da badaki, ez da jo egiten da bena, jugadak eta ondo itetu. Bai, bueno, hortxe, sakea egin du Salzamendik, ondo errestuan Garai, ezkerrantxoa, kanpora hor bebetik hartu du pilota, eta gurutzatzen ahalegin du da, gurutzatu bai, baina bere ahaleginak kontrakantxara 6 eta 20. Bueno, ondo jokatutako izan da, baina beti izan da asmatu. Arriz gauzkero itxepazten da, batzu buena eta bestatzuk falta. 20 eta 5 egin arriskatzea arrezagoa da, Enrique. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu, Leire Garai, 6 eta 20. Sake luzea oso loratua, Eskerrez 6tik Salzamendi, ondo, Garai, 3an, pilota atzeratu, Salzamendi Eskerrez hartuko da, 4an, ies egindako pilota, Garai iritsi ingo da, pilota atzeratu, aire hartuko da, Salzamendi, Garai, nahi duen egiteko aukera, Eskerparetaren bila luze, aurkaria behartuz, beste aukera hon bat, berriz ere luze jokatu du, eraman, berriz ere Salzamendi, nahi duen egiteko aukera Garaik, berriz ere luze horre kargatzen, behartzen ari da aurkaria, beste aukera hon bat, pilota atzeratu, lanak Salzamendirentzat, txokoan utzi du, txokoan eraberean kontrazoan Garaik, eraman egin du Salzamendik, boleaz Garai, eta kontrazoan deja da, bikaina Salzamendik, 21. tanto egiteko, txalo zaparra da gaurkoan Olazar pilotalekura etorri diren pilotazaleen partetik, tanto gogorrena izango zen hause, Enrique 21 eta 6. Salzamendik lan asko injeu defensan, parte tanto guztize defensan injeu, eta apur bat eukeri harrapu da ni, taks, zulua dejadi eta... Bai, neurketa zidenetik 24 minutu eta Salzamendiri ia dena ondo atera zaio moduan, Garai gaurkoan nahi eta ezin, ari gara ikusten. Ezin jo. Bueno, hortxe, azken aginduak jasotzen, okerra hondirik ezean, egia da buelta handia ikusitako garera pilotan, historikoak ere bai, baina gaur ez dauka trasarik. Gaur ez dauka trasarik. Bueno, persona bat ondo estabilen nien, gorputzien injarriparik eta ez dago nien sasorik ezin izaten dago ina. Hori da. Eta gaur hori gertatzen zaio, Leire Garairi.
Laia Saltzamendi berriz, gozatzen. Eskutako da ni pesildik izan barrez, lehenengotan eskutatik pesta ibili guztora, bai oin joten dau. Bai. Oin eskumiaz da joten dau peloti ondo. Lehenengo zatiz izin da grabi hau. Eguna izango da. Bai, eguna. Eta eguna ez da nean, ez da. Bai, ez da. Hor da, sakea egiteko gertu. Txalo artean, Laia Saltzamendi, 21-6. Irabazten ari da Eskuinez Garai, pilota eraman, Saltzamendi pilotaren bila, bolea txokoan, iritsi ingo da Garai, beste aukera bat Saltzamendirentzat, orain Zabalean bolea, eraman Garai nahiko egindu, eta gero Sotamanoz nahi zuen egiteko aukera zuen neurketa amaitzeko, eta egin duena da, beko koltsoira bidali 7-21 bat. Na poize pentsetot, hainbeste gauza itxeko morun ikusi da bela, azkenien zerrin ez da gara jakin ja. Haitik, idea bat ez da belako galdu da bela. Bai, eta hori gertatzen da, gauza bat baino gehiago pentsatu, eta gero... Horma bize joteko posturi ipini da, eta gero zulora joteko baita, gero zulora eta horma bize, txapapera azken. Hori da, bai, lurra jota du iaia, pilota benetan txarto jodu, kasu horretan. Hala ere, abantaia hundiarekin, 7-21 bat, irabazten ari da, errestuan dauen... Laia Saltzamendi lanak orain, sakia ona delako, zer egiten duen Garaik, nahi duen egiteko aukera dauka, eskerpaetan sartu izaio, hala ere ondo zabaldu, bildu egindu zabaletik kasu honetan Saltzamendik orain boleaz sartuko da, zer egiten duen Garaik, eskerrez bikain, eraman egindu Saltzamendik, Garai, pilotatzeratu, eraman Saltzamendik, hirugarrenean, eskerrez zabaldu, nola jokatu duen Leire Garaik eta zenbat lan on egin behar izan duen tanto amaitzeko Saltzamendi defentsan bikain ibili delako, baina azkenean lortu du 8-21 bat. Bai, ligamentutatik eta hainbeste denporan bajan ondala, bai, gaur ondo juten da. Bai, osatizakoz. 3 erremate on behar izan ditu, bata hortxe eskerrez ikusten dugu, hau azkena da. Da heldu itxizin da, Bai. Hirugarrenean errematatu behar izan du Leire Garaik, 8-21 bat. Este sake baten bila, ez da eguna, baina ez du amore ematen, Leire Garaik. Ezkerrez, oso loratua, baina barruan. Botera jarriko da, Garai pilota atzeratu. Lauan, kasu honetan, Saltzamendi. Beste aukera on bat Garairentzat, pilota atzeratzen ari da. Frontisetik urrun guradu orain Garaik Saltzamendi. Pilotak da ona, hala ere atzetik Saltzamendi dominatzera pasatzeko aukera, baina Garaik ere ezkerre pareta ondo bilatu du. Orain ezkerre sartuko da Garai, Zabalera ona da, iritsi eginda kontra Sandeja dautzi du eta nola amaitu duen Laia Saltzamendik neurketa ezkerrez ondo zabaldu bikain kasu honetan Leire Garaik, baina iritsi eginda Laia Saltzamendik kontra Sandeja da Zabalean eta aitaren batean 28 minutuan 22-8 nagusi Laia Saltzamendi harrike. Bai, partidua gupentzete zion baino erreza junta, baina beraz esan da, gustora amaitu da, neo badator da. Bueno, une batetik bestera izango dugu protagonista nagusia hemen, finalerako txartela lortu du, beste finalerria, datorren astean jokatuko da, kasu honetan Zabaletaren eta Etxegarairen artean, eta bueno, gaurkoan ez gaude pozik herrike Garai nola dagoen ikusita, baina Saltzamendiren mailarekin benetan kontentu. Ea zer dioen protagonista nagusiak, gustora egongo da, ez da, Enrique? Bai, nik gustora sentitzeko modun garatu da lapenetot. Guretuen danak itu, da ondo urte. Bueno, hementxe daukagu, gaurko protagonista nagusietako bat, Laia Saltzamendi, Gabon eta zorionak. Mi esker. Bueno, partida ona jokatu duzu eta gaur hasi eta amaitu nagusi izan zara. Bai, egia esan partido espero ez nuena, pentsatzen nuen asko gogorra izango zela, baina bueno, hasieratik dominatzea lortu eta gustora idazteagatik. 14 aurreratu zara eta pentsatzen dut horrek konfiantza emango zizula, ez? Bai, gehien bat hori hasieran bentaja hartu dela eta horrek lasaitu nau pixkat, baina bueno, alare eskua hasi aurretik jagaizkin eukan eta beldurrak inoan nahiz etengabe. Eta errati saiatu nahiz takada hori iten sakekin, baina hori, beldurrez partido osoan. Bueno, Laia, lesioekin gurutze bidea izan duzuzuk, belaunekin asko sufritu duzu, baina berriz ere, Olazar moduko txapelketa batean finalean ikustea zure burua eta aurrera egiteko eta konfiantza berreskuratzeko baliagarriak izango dira, ez? Bai, egia esan dagoa, ratxa oso txarra, baina bueno, hasita nagoia, parti batzuk aurretik jolastuta. Eta egia esan ez dut inoiz jolastu txapelketa hau, eta deitzerako ilusio handiakin hartu nun.
eta da bain beste final bat, eta gustora hartuko, Zorionak eta gozatu. Mila esker. Bueno, hautsek protagonista nagusiaren esanak ikusten dituzue ja dagoeneko bigarren partidan binakakoan parte hartuko duten pilotariak beroketarik egiten ari dira eta hauek eskuak eta gorputza behar den moduan jartzen dituzten bitartean guk atzera egin behar dugu denboran 2015era jo behar dugu eta berreskuratu behar dugu bi pilotari haundik jokatutako finala, kasu honetan Ander Errandonea eta duela gutxi profesionaletan txapela lortu duen Joanes Bakaikoa nor baino nor gehiago gozatu. Kaixo pilotazale guztioi, Zaldibartik ia urteroko zita izaten dugu Zaldibarren Olazar torneoarekin eta aurten ere hemen gara 21. edizioak 26. edizioak eskainiko diguna zuen ganatzeko asmotan. Nire utzaria, pelotari gaztiik eta zer zizenaren apur bat desberdin. Errandonea erazora gehiago joten dugu, lebaikekioa da peloteo gehiago egiten dauena eta kantu gehiago lantzen dauena. Falta dauz, entierru bostetan berri zen, orduen handik eta Zaldibar beste honen gauzoko bat hila eta... Dena parean orduan? Bai, dena pari zurtu di, behialan da guztide, ondo ikusten da kontilla. Eta lehen da biziko tantoa Bakaikoarentzat. Errandonea berriro ere, ezkerra zeman egiten dio. Ibili eginda pilota, orain, ea... Gantxoa baina ez du asmatu. Ardia badu horrek. Bakaikoa. Barruan luze. Ondo Errandonea. Asko utzi dio jeizte pilotari, gainean da. Tanto ederra. Dejada hierri egin dio, dejada. Eta azkenean eramaterik ez Errandoneak. Sartu dira partiduen, Enrique. Bai, oito tanto nahi jago egin, ikusteko modo tanto. Aire eta defensan da ondo, eta ia hasi pelotan ondo. Eta polita partidu hau dago. Bai, oso tanto polito egin da. Bakaikoa. Hortxe zaiatzen da, ezker horman jartzen dio pilota. Da ondo hartzen da nien behar, amaitzen ikin dugu, Barrura efektu handiarekin, dejara berriz ere, zabaldu. Eta azkenean eramaterik ez, hankak kontrakantxako holtzan zituela Bakaikoak. Agian barrutik urduri egongo da Enrique, baina txura lasaia du mutilonek. Ederra zakea eta ederra errematea. Ederra, jende, ezkerra egin. Neko pilota txarra eraman du Bakaikoak. Bai, ondo, zake pelota gatsa egun dugu. Ederra efektua. Nola bidali duen pilota ezker hormara, behin eta berriz. Horretan saiatzen da, egarra eskarka da, luzea. Ederra pilotaka da eta ederra aukera. Hori ere eraman, barruan utzi, iritsiko da. Barruan utzi du eta oso ondo biak. Oso ondo biak. Oso tanto ederra. Ikusten da publikun bezalako burundari urtetan da bera. Eta iruditzen zait Errandonea fizikoki hobeto dagoela aurkaria baino. Oso tanto gogorra. Lehertuko dira oraingo honetan. Lehertuko direnez. Ormabikoa utzi. Eta bai, kanto oso gogorra izan da. Oso gogorra. Lehertuta txikituta dago Bakaikoa. Bizepe bai, Bai. Errandonea, oin Bakaikoa nirpen toto nino ibili gehiago jala. Errandonea, barrura. Erra, zigerri dio Bakaikoak. Emon, ezkerra ide, Bai. Ederra.
Ederra tantoa. Ez da bakaikoa, buena bakarrikin da. Errandonea gainean eta tanto. Sorte ikaragarria izan du Errandonea. Suerte eskatantu izan da. Etxarrikoa, baina pentsatuko du, oraindik ze urruti dagoen 22 hori. Bakaikoa. Edarki berriz ere, luze. Ondo Errandonea, Oso ondo. Orain bai. Orain mejadatxoa, zabalera. Eraman, bere burua lurrera botata Errandoneak. Zerrantxo kanpora. Ez, barruan izan da. Barruan izan da, bai. Kanporako bidea hartu ote zuen iruditu zait, eta epaileek ere uste dut hori adierazi dutela. Ea. Zer iruditzen, Enrique? Barruan izan dela ere pentsa daiteke, Bai, nina ditzen barruan. Egira, hemen leku ezberdinetatik, baina nik uste dut hemen ikusten dela garbien botea barruan egin duela. Nina ditzen dela bote barruan. Justuan, Bai, justuan hori bai, baina botea barruan egin du bai. Eraman hori ere bakaikoa, ez du asmatu, Errandoneak bai. Bakaikoak, bera da, defensan nabilen hile gora bota totza frontizen peloti eta hurrien aide sartzeko ez totza erreze pintzen. Eman eta eman ari da Errandonea oraingoan ere. Ederra! Hautzen jauz, esati noruen, 6 miliako nitantu ditugu. Zidean gustora gatu da ino tantu. Bai, harritzeko, alda? Haze bukaera eman dion. 6 bida hemen tantu da moitzeko, esati dino. Jobida ero. Haze abiadura eman dion pilotari. Ander Errandoneak. Pilota egokia zen, baina bestalde batetik esan behar da dozena bat pilotaka da jota zeudela, eta Arnazi ondo berotute. 38. tantoa izan dela, eta bai, nahiko egin da zeuden, baina hala ere, eta gaur egungo pilotan ezker zeharra izatea oso ia derrigorrezkoa da. Bai, kontrakentzi asko aprobezitan. Zakea, berriz ere txostaren bila, Eraman, hor alderantziz, pilota egokia zuen aide hartzeko eta ez du hala egin. Hori da postura hori. Ez digortxo, eskerreko numara, etak. Bai, eta horrek asko balio du, horrek min egiten du. Botea gainean, uste du. Arrasto gainean izan ote den edo holtzaren bertzean. Ez dakit ziur, 21 eta 19. Segi beharra dago. Enrique, tanto pakarra falta bada ere. Eta begira, kepa, Arroita Jauregi ere. Bai, semigi. Eregin, sakea Olazar torneo honetan. Atera du. Errandonea gondo erantzun dio. Besok iskurrean. Errandonea. Ondo, hanketan pilota. Errandonea berriz ere. Erki ari da. Bakaikoa ere. Ondo, Errandonea, barruti barrura. Hau ere agaxera, barruti barrura. Ara, erneboteari ormabikoa tanto. Oso ondo. Ondo amitute. Eta horrelakoetan gehienetan pilota bote okerra egiten du. Eta orain pilota aldaketa. Orain bote egiten utzi dio pilotari, baztertu egingo zaio. Errandonea barruan luze. Bakaikoak Eraman. Agintzeko modua du Errandoneak. Eman dio. Hori ere gainean. Hori ere indartxu. Ederra daba. Eta 20 banda. 20 banda. Ez dezidek izo eskatu partidu. Ez. Errandonearen sakea. Arruan da.
Eraman ondo, oso ondo Bakaikoa. Errandonea berriz ere. Astinduz. Eutxi. Berroingo tantuen amaitzera hain hartin duduna arrezketan din. Orain zaila da. Errandoneak gainean, Bakaikoak, Eraman, Errandonea berriz ere. Ez da txarra, eta amaitu da. 22 eta 21, azkenean garaipena Errandonearentzat. Hortxe, elkarri bosteko ematen Ander eta Joanes. Eta pozari ezin dio eutxi. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat. Gabon berriz ere Zaldibartik Olazar txapelketako final erdietako lehen jardunaldi ari gara kontatzen. Kaiolan emakumezkoetan ikusi duzu nagusi Daia Saltzamendi
Leire Garairen kontra, beraz Txaurikoak finalerako txartela eskuratu du eta orain gizonezkoetan binakako partida kontatuko dugu. Dani Fernandez eta Carmelo Loza, bi Errioxar, bi Bizkaitarren kontra, Gaizka Karregalen eta Aingeru Bernaolaren kontra. Enrique, ze espero behar dugu neurketa honen inguruan? Espero nina dutzat partidu irikize dau. Kasi urdin gehiago guztetan eta neuri, baina ez. Horri bilko da. Kineli hemen ikusten da, ontsa karrizta resultatu eta euneko 50 jau urdin, euneko 50 gorri. Beraz, katedrak ere ez ditu gauzak garbi eta hauek dira, astero etortzen direnak eta pilotari guztiak ikusten dituztenak eta bueno, euneko 50 baldin badago, horrek ere ez dute gauzak bat ere garbi ikusten. Ez. Da, €100 premizue, zaritza. Kinela, kinela mordu egin ja. Bueno, eta zeratako partida espero duzu? Eratako partiduen atzela dezen uste dut ongo dala. Atzela dezen dominitan da benak eurrela dezek ameituko dutantua. Baina, hortxe, eurrela dezek igual segurutxu eguero zera bizkaitxarra izeleik. Naiz Fernandez ondo ibili, Fernandez de bizi-bizitxo ondo dabil. Bueno, hortxe da, lehen sakea egiteko Gertu, Gaizka Karregal, errestuan ondo Loza, pilota atzeratu Bernaolak, eskuinez Loza, asko hitz egiten da pilotari honen inguruan. Ja, beroi da urrungo deutetako ero berbaiten da bena pelotari ze. Da, gure gainera, etorri da iaia pilota ondo Aingeru Bernaola, gainera baztertu egin du, pilota atzeratu Fernandezek, eskerrez Bernaola, ematera joan da eskerka bikaina, zazpitik zazpira, eskuinez Loza, eskuinarekin, eskerrez Bernaola, eskuin Sotanoz, pilota atzeratu guran Dani, Airez Bernaola, zabaletik eskatu, Loza ondo eskatu du, Karregalek defentsalanean, bostetik pilota boleaz, orain aukera eskuinez, pilota atzeratzeko, hor da Galdaka Ostarra, Airez berriz ere erasoan, aurkaria behartu duran Fernandez, orain Lozak, pilota atzeratu, hor da Bernaola, ematera joan da, eta eskerrarekin bai, pare bat goiko koltsoetik gertu, baina barruan, eskuinarekin berriz, ematera joan, eta altura larri eman, eta zuzenean, goiko koltsoira bat eta huts Errioxarra gaurretik. Bai, gora joteko, atzera joteko goiko Lozak aprobetxetan, bai, klar, goiko Lozak aprobetxe euskero hori paezten da. Lantzin pelota zoa gora. Bueno, bortxe, gainarikoak ez dukasunetan asmatu eta horren bestez bat eta huts, Dani eta Carmelo Loza aurretik. Hor da, Fernandez, Fuenmayorko pilotaria sakia egiteko, Gertu. Bai hartu, pilotari txikia, baina bizia. Aire sartuko da Karregal, eskerrez. Esker paretean luze jokatu du Fernandezek, eskerrez defentsan Karregal, esker gantxoa Fernandezek, zabaletik Karregal, pilota atzeratu. Eskerrez jarriko da Loza, indarrean zabaletik, ea zer egiten duen Bernaolak, pilota bildu, Airez Fernandez boleaz. Eskerrez pilota atzeratu. Karregalek, zazpitik, Loza, pilotaren biladoa Karregal, pasatzen utzi du, eskuinez Bernaola, ematera joan da, ez du behar da moduan gozatu, baina ere aukera izango du Karregalek, ezkarka da bizia, sortzira, bildu zabaletik Lozak ondo bildu, eta baztertu ezkerrez, barruan da, Bernaolaren alegina, eskuinez pilota atzeratu dena, kasu honetan Fernandez izan da, atzean behartuz, aire sartu da Bernaola indartzu, ezkerrez. Loza, tantu gorra, eskuinez. Bernaola, Loza, dominatzera pasatzeko aukera ez du behar demodan gozatu, gero Airez sartu da kantxaren erditik Karregal, etzen erreza, eta gainean zituen bigorriak, eta azkenean bere alegina, eskergantxoa zuzenean txapara, bi eta huts. Bai, luzetxo, onda, lau kuadro pasaun, onda, eta hortik luze gatzen da eskerrei dit, holan errematetako luzetxo. Launtzeko premia horrekin sartu da. Launtzeko premia, launtzeko partidu hasi barriz eta launtzek izteu bidar. Bueno, hortxe, sakia egiteko Gertu, Dani Fernandez.
Bieta huts gorriak aurretik. Hor da, Fernandez, bebetik indarrean, aire sartuko da Karregal, irutik eskerrez, eskerpaetaren bila Dani, eskerrez Fernandez berriz ere pilota atzeratu, zazpitardian Bernaola. Loza, zeitik, aire sartuko da Karregal, txokoan utzi du, ona, iritsi eginda, adi zegoen Dani Fernandez eta pilota gainera zeitardian jarri du. Hor da Bernaola, zazpitik Loza. Aire sartzeko keinua egin du Karregalek, baina etzen hori ona, gero ematera joan da berriz Bernaola, berriz ere gora, sasoia behar da horretarako, baina berdean sartzako meni 3 eta huts. Bai, tantu egin barik, tantu apuntau gorrizek eurekin barik, bestik oparik kuek. Bai, kirola hori ere bada, lehian, horreak egiten espadu, aurkariaren kalea bilatu behar da, eta... Aurkarezek kale inezkero, ez da inbierrik. Hori da, 3 eta huts, aurreratu dira gorriak. Bueno, bi pilotaka da gora Bernaolak eta bat bera kasu honetan Karregalek. Hor da Dani Fernandez. Bai hartu eta laugarren sakea egiteko gertu eskerpaetetik, ondo atera zaio kasu honetan Bernaolari, ondo sartu du Gerria. Bostetik pilota atzeratzeko aukera, Lozak atzeratu du, 8tik, Bernaolak apurba labur geratu zaio, baina moldatu da. Orain aukerakoa Lozarentzat lautik, bizi frontizaren erdia baliatuz, eskerrez eraman. Kasu honetan Bernaolak pilota atzeratu berriz ere Dani Fernandezek, eraman Bernaolak nahiko egin du, gero txokoan luze jokatu gura izan du. Danik, ondo, Karregal defentsan, Loza, zazpitik, pilota kada ona, aire sartuko da Karregal. Eskergantxoa zabalean dago Dani Fernandez, eskerrez eraman Karregalek, Dani rentzat aukera, eskergantxoa indarrean, erdi-erdikoa, ez du gurutzatu beste aukera bat, eskerrez pilota atzeratu, Bernaola aire sartu beharko da, ondo defentsan, boleaz, eskerrez berriz ere pilota atzera Danik, gorriak dominatzen, neurketa zienetik. Bai, gorriak dominatzen. Hor da Loza. Defendidu ondo egin Karregalek, bueno, bizek, ondo bai, Karregal... Zer jota ondo dabil pelotan defenditzen. Loza, eskerrez, pilota atzeratuz. Bernaolak zazpitik zer, eskuinez ondo. Aire sartuko da Dani. Boleaz, lauan Karregal, eskerrez, pilota kendu eta atzeratu zeita erdian. Loza, pilota kadona altuera eman eta zazpit erdira. Bernaola eskuinez, airez sartzeko keinua egin du Danik, baina eskatu egin dio Lozak eta gainera pilota kada bikaina. 8 erdian, Bernaolak eraman, pilotaren bila Dani, eskergantxoa indarrean. Horrondo, zabalean zain Karregal, gainera kontraerazoa min egin du, orain bolea zerasola pasatzeko aukera dauka, ez du baliatu, eskerrez pilota atzera Danik, eta lauta erdian sartu da airez nahiko postura behartuan Bernaola, eta zuzenean bera, 4 eta huts. Gorriak nagusi. Bai, tantu ben nagusi zendi, eta amaitu ez da behin, beste galdu da eta, lautik 3 tantu, urdine galdiko izendi eta pelota bastante errezak. Bi gora, doingu esker gaintxu zabalega joten erosteiz eta jundan, buena egin barik. Horrek kontraezuk apuntete, ju ondo. Apur bat behartuta moduan sartu da, zegoen oso ondo kokatuta, eta bera ies egin dio pilotak. 4 eta huts, Herrio Xarrak nagusi. Hor da, Dani Fernandez, beste sake bat egiteko gertu. Gorriak euren lana ondo egiten ari. Bai, gorrizek euren lana egiten da. Sake motza, gaiztoa, zitala zen, hor aurrelariaren txarra, bebeti zijoalako, eta atzelariaren ere gaiztoa, 5 eta huts. Sake izan da. Bai, bostantut aldi hartuzko lehengotik, gero hori atzera buelta emoti kosta egiten da. Zama hundia da. Gauzako zondo egin behar, baina ezinezkoa ez da, beraz, lanea jarraitu behar. Ezinezko ez da, bai, Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu, berriz ere Dani Fernandez. Abaia hartu du, bote eman, eta eskuinez. Aire sartu da Karregal, Lozarentzat aukerakoa, pilota atzeratu, indartzu, aire sartuko da. Bueno, azkenean ezin, eraman, aurrean geratzea erabaki du kasu honetan Bernaolak, bestela oso atzera joan beharko zen, eta bere eskerka da
Beko koltsoira, 6 eta huts, eta atxeen hartzera bi urdinak, bi bizkaitarrak. Ezkerra ide, zeite erditzen nola goitik hartute zaila. Zazpizien ingoan boti etzan errebotera leugo, baina... Bueno, Platano zati bajan, Bernaolak. Eta horrelakoetan, taktikak ere balio du, eta estrategia da, apur bat erritmoa mosteko eta atxeen hartu, eta berre gauzak aldatzeko joera hartzen duten, ze kantxan momentuz... Bai, zozer aldatzen espada kantxan, eze behin barik, buena inge, Riojan nubek zeitantu apunteitu da. Bai. Eurek eze behin barik, Bai, jokoaren ekimena eramaten dute. Bai, jokuen segidu itotze joten da pelote duen, bai, tantu erremate duen bat pez. Bai, galdu ere ez dute galtzen, eta... Hortxe, segitxe, beste galdute, punto. Bueno, hemen finalerdiak dira, irabaztea nahi izaten da, eta arriskatu neurrixan. Bai, zozelan alan irabazizkero posik. Hori da. 6 eta huts, aurretik Dani Fernandez eta Carmelo Loza. Bueno, txikulten duzu atzelaria gainera, frakak kustomizatuta, bere izenarekin, Enrique, ja modernizatuta, gazteak ere, pilotari gazteak ere. Hor da, sakea egiteko bertu Dani Fernandez. Eta bai hartu, eta badoa. Bebetik gaur eskerparetaren bila, Bernaolak eutzi. Airearen bila joan da, baina keinu eta atzelaria utzi Lozak estu behar den moduan gozatu. Bernaolak pilota atzeratu, 6 erdian Loza, eskuinez. 7 erdian Bernaola eskerrez hartu beharko da. Dani Fernandez entzat aukera esker gantxoa. Bildu egin du kasunetan Karregalek, zer egiten duen kasunetan Danik, eraman Bernaolak, moztu bien tartera Dani Fernandezek, ondo hor Bernaolak eskatu eta jaso Loza. Pilota atzeratu egin du orain botera, baina 8 erdian sartu beharko da Bernaola ondo eusten berriz ere jokoaren ekimena, tantoaren hausitasuna gorriena da, motz geratu zaio orain Bernaolari 7 erdian, 7 eta huts, balen neurketaren traza hartzen ari da bigarrena ere. Bai, partidu gogorra izango da lakuen. Loza nagusitzen ari da. Bai, nagusitzen ari da. Bueno, hortxe, 7 eta huts, gorriak aurretik, eta horrelakoetan bakizu ezer gertatzen den. Gorriak lasai eta konfiantzaz, eta urdinak euren buruarekin azerre, eta tantoan hon egin jakin ezinik. Partidu guztizen da Loza lepudurak usten Bernaolai. Bueno, hortxe da. Sakia egin du Danik, ondo eraman du Bernaolak, boleaz sartu da eskerparetera jokatuaz Dani Fernandez, ondo Karregal, zeitik Loza. Txokoan utzi du Karregalek, entregatu egin du, zer egiten duen Dani Fernandezek txokoan, orain zabalean, eta tanto, oraingoa bai, aurrelariak ondo jokatutako izan da, txokoa lehenengo luze behartu egin du Karregal, eta gero eskerrek antxoa zabalera, iritsi bai Karregal, baina ezin jaso, 8 eta huts. Oingu ezin gezan ez da benekin, oingu ondo horremateute eta ondo ametuko tantu izen da Rioganut. Bai, hor lehenengo eskerparetean behartu orain txikusten ari gara, Karregalen nahiko egin du irutik eramatearekin, gero eskerre gantxoa, ez da perfektua izan, baina nahiko izan da aurkaria behartu eta tanto egiteko. Hor da Dani Fernandez, eskuinez, berak egin ditu orain arteko sake guztiak, aire sartua Karregal, Fernandez txokoan luze efektuarekin, eraman, kasu honetan Karregalek, Lozarentzat aukera, ez du behar den moduan gozatu, Karregal botera jarriko da, pilota atzeratu. Orain eskerrez Loza, bostetik, sartu egin zaio gorputzean eta ez du behar den moduan pilota jo. Orain eskerrez Dani Fernandez. 7 erdian, Bernaola horre apurba motz geratu zaio Dani Fernandezi, baina ondo sartu du gorputza eta Sotomanos pilota atzeratu. Loza, zeitik. Eskuinez, pilota atzeratu, 7tik Bernaola, pilotaren bila Dani Fernandez, bipareta, eharra, nola joan den pilotaren bila, eta engainatu egin du Karregal, izan ere, gorputzaren keinuarekin, ziduen eskerparetaren bila joango zela, txikitzera joango zela, baina bipareta egitea erabakitu azken momentuan, eta engainatu egin du Karregal, eta horri eskerrak 9. tantua, 9 eta huts.
Tantu polita oraingo. Bai, tantu politxe, bai ongoen beten guztizen dominetan gorretxek, Bai. Oso nagusi dira, Errekadista, tantu guztizen errekadista ibiltxe, ez dut tantu egiten. Horbe, entregadi motza urrela jai, gero ormabizek jotoko aukeri beragu da demorokua. Bai, eta korriak ere badirudik geroz eta konfiantza gehiagorekin gauzak egiteko, ez? Claro. Hor da ba, Dani Sakera, aire sartuko da Karregal, nahi duen egiteko aukera, nora botako du Lozak, ba ez du behar demodan gozatu, baina ikututa doa pilota airez Karregal. Orain Dani jarriko da, Eskuinez ez du gozatu, Osakaitz kasunetan gorriak, esker gantxo, hau Baiona, eraman Karregalek, eskuiz otaman dos pilota atzeratu. Danik, bolea sartu da Bernaola ondo, eskerrez Loza, orain bai gozatu du, bostetik, indartzu, Bernaola, orain eskuinez sartuko da, indarrean Eurdinak, Zabaletik Karregal entregatu egin du, Dani, pilota atzeratu, lanak Bernaola entzat, mucho! Ea zer egiten duen, kasu honetan Lozak pilotaka da. Luzea, airez, barruan da Bernaolaren aleina, gero bien tartea jokatu gura zuen Danik, ez du asmatu. Orain bipareta boleaz, Karregal zain dago, kontra zuan deja da, entregatu egin du. Danik eskerrez pilota atzeratu eta tanto izango da, bien tartera ondo jokatu du Errioxarrak. Eta azkenerako tantu bizi honetan, tantoa berriz ere gorri egia dominatu Errioxarrek egin dutela, eta azkenerako beste tantu bat, 10 eta huts. Bai, oingoen komentatu zu moruen, mucho asko itotzen pelota desek, tanto iti esaila. Malo. Mucho pelotik ikarten da aide eta mucho eta... Hori da, defentsan ari diren seinale, ez da? Bai. Bueno, eta gero eskerrez ondo, bien tartera hor Zabalera, hor zulua zegoen tokira Dani Fernandez, eta... Antxineko esari da horre kanpora jute genten zenien da. Zerien da, rebote llevaraz, partido perderaz. Bai, mirariak lantzean behin, ez da? Bai, mirariak gantzina behin. Errekadista da bilena partidu azti zaila. Nekeza, bai. Bueno, hortxe da, 10 eta huts, pentsa, lehen partidan 14 eta hutseko izan dugu, eta bigarrenean 10 eta hutseko, hori ere askotan ez da gertatzen, Eta are gutxiago finalerdi batzutan. Bai. Eskuinez pilota atzeratu duena Loza, eskerrez Bernaola, eroso ikusten zaio Lozari gaur, eroso jokatzen. Hor da Bernaola, ea zer egiten duen, zeitik, altuera eman eta pilota atzeratu, sortzean zain Loza, Paños de Rio Tobiako, gaztea. Hor da Loza berriz ere, zazpitik, Karregalek keinu, Bernaolak, pilota atzeratu gura, zeitik, Loza eskuinez, Bernaola ez, Karregal aire ez, zeharra, ondo orain, etzen erreza, pentsa 3 terditik sartu da airez, baina zerbait egiteko premia sentitu du Karregalek ere, eta eskerrez hilda utzi du txokoan, ez da Dani Fernandez iritsi, lehen tantoa, 1 eta 10. Bai, 1 eta 10. Da ondo amaitute tantu, da oingo tantu Arriskatu egin behar. Da gorze dominitan beti. Saskira joan dira eta zerbait behar dute. Ez da dudarik, pelota honekin asunto txarra dute gordinek. Da bizizaz betxarra, da motelaz betxarra. Bueno, elkarrekin berba egin dute, hortxari dira eta pilota aldatu dute. Zozer aldatu inbigo da dut urdinek. Bai, oin jabizen joku iten ezin jabeze behin. Intentatu egin behar da zerbait. Bai, zozer intentatu egin bida. Bueno, hortxe da pilota berri hori probatzen ari dira gorriak. Urdinak hortxe ikusten dituzu, elkarrekin berrebetan. Karregalek eskarmentu gehiago dauka, Bernaola gaztetxoagoa da. Eta hortxe elkarrekin berrebetan. Elkarri animoak eman eta ia ba, neurketa hau bardintzen duten edo betzate lehian sartzen diran, esan dugun moduan guk ikuskizunaren aldeko apustu egiten dugulako. Edozinek irabazita ere, hor da, sakea egiteko gertu, Gaizka, Karregal, Galdaka Ostarra, eskuinez, aire sartuko da Dani eta gainera behartu, eskerrez eraman Karregalek, Danik zer egiten duen keinua, Lozak, pilota atzeratu zurruti jarri du, 9tik Bernaola eskuinez, beste aukera hon bat Lozarentzat, Lautik, pilota ez du behar den moduan gozatu, baina sortzean jarri du eskerrez hartuko da Bernaola, Dani pilotaren bila doa, txokoan, baina esker paetetik atera egin zaio, Karregalek atzera, airez Loza, orain Karregalek eskerrez zer, erdi-erdikoa, bolea sartu da Dani, eskerrez
Karregal, hortxe da, Loza, eskuinez. Eskerrez, era berean Bernaola, Loza, dominatzera pasatzeko aukera. Txarto jotakoa ez barruan izango zen, epaileak jarraitzeko, nik ere uste dut barruan izan dela. Bai, barruan izan da. Eskatu egin dute. Justuen, bai. Esker gantxo orain Danik, ondo Karregal defentsa lanean. Lauan, Lozak pilota atzeratu, ea zer egiten duen Bernaolak, zazpitik bildu, eskuin sotamanos Dani, beste behin txokoan degada Karregalek, ondo iritsi da behingoan Dani, bipaleta egiten ahalegindu da efektuarekin, baina ez du asmatu, beko koltsoira, berriz ere hor, Karregal zerbait mugitu guran. Zerbait egin guran, da egin jau, arrizgeta, holan arrizgeta mehitu, tantu asko txapide bitxartuko da. Baina egin beharra duka. Eso zer egin bida. Hortxe ikusten dari gara, beste aurretu tantuko barruan da, ez? Bai, nik uste dut epaileek asmatu egin dutela, ondo hor. Bi epaileak, eta tantua jarraitu egin dute, lau pilotariek eta azkenean urdin. 2 eta 10. Hor da, Karregal. Aire sartuko da Dani, eskerrez Bernaola, eskerparetean sartu egin zaio, baina ondo moldatu da pilota sortzean jarri du, Loza. Eskuinez Karregal pilotaren bila, eskergantxoa, 3 erditik. Zuzenean, beheko koltsoera izaten ari gara, Karregal arriskatzen ari dela. Hilero bizi junezkero izepazten da. 11 eta 2. Batzutan hil ez dautan bizi. Bueno, lan erdietara iritsi dira gorriak. Oraingoan hortxe, 3. kuadro inguru horretan, eskergantxoa, etzen aukera txarra. Etxan aukera txarra baina, hainbesti narriz gauzkeroa. Bai, eta Danik ere badakita zain dago. Bai. Danik jokun dago, Bero ez da lan injertzu, bai bizi dago, Da atzela dize dominio euskero tantu egiten dago. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu, Dani Fernandez, 11 eta 2. Aire sartuko da, Karregal, baina ez ondo sartu hor eskerrez Sotamanos, 12 eta 2. Bueno, ez da hor pilotara ondo sartu Karregal eta lurrera, zuzenean. Nagusi dira gorriak. Momentuz bentzat, hoiz ikusi du. Bai, momentuz gorrizen nagusi. Partidu garbi dominetan, Bai, eskerrez. Sartzeko modukoa zen, baina ez du bakas honetan asmatu. Beste sake bat egiteko moduan, Dani Fernandez. Hor da, eskerpaetaren bila, eskerrez hartuko da botera Bernaola. Fernandez zentzat aukera, 3. kuadroan, bostu, eskerpaetaren bila, Karregalek eraman, Keinu. Eta atzelariari utzi Danik, atzeratu Lozak, aire Bernaola. Eskergantxoa orain Dani, kontra zuan Karregal, eskerrez. Eraman egin du. Orduko motoko peloti, bai. Dani Fernandez. Pelota hona hartu, delegu pasauzik, ezileketan di dominak. Hor da Bernaola, pilota atzeratu, zazpian, kasu honetan, Loza, zabaletik bildu. Bernaolak, eskerrez. Lozak, eskerrez Bernaolak. Ea zer egiten duen Lozak. Pilota eraman, eskergantxoak Karregalek, zain dago zabalean Dani. Atzelariari utzi dio, nahikoa lan hor, bintartera joan delako pilota Bernaola, baina ondo moldatu da eskerrez Karregalek eraman. Lozarentzat aukera, bostetik, mostu egin du, Karregalek eraman egin beharko du. Aire sartuko da Dani, boleaz eskerparetera eta ezin eraman Karregalek berriz ere goitik behera dominatu dute tantoak gorriek eta azkenean eskerparetean amaitu du tantoa Danik 13 eta 2. Txarto kolokotu ingo tantu den urdinek, Bernaola postera junda, zulu kubritzen, da Karregale leuter dira atzeruzke pelotietan. Eskatut, apur bat bikotin jokatu ez bakotxa bere aldetik. Apur bat konfiantza galduta ere hongo dira, seguru. Ja, buruari buelta eta buelta. Bernaola aurrera jutun bada zulu ezaintzen, ez etorri bosteko pelotia hartzen aurrela ere. Bueno, lau pilotariak atxeen hartzen ari dira. 13 eta 2 ari dira erazten Fernandez eta Loza, esango dizuet, eta datorren astean.
Bueno, emakumezkoetan, beste finalerdian, Zabaleta eta Etxegarai ikusiko ditugula nor baino nor gehiago, eta binaka, Iguren eta Landa, Lizeagaren eta Aspirozen kontra, eta gizonezkoen lauterdian, ja txartela finalerako Etxeberriak eta Arrekaldek irabazita dute. Beraz, bueno, azken txampan sartuta Olazarre txapelketa, iazko txapeldunak, Amiano eta Etxeberria batetik eta Muruatak Guarean, Murua profesionaletan, hemen ikusi nuen, iaz. Bai, aurten profesionaletan dabi. Bona, hortxe da, sakea egiteko gertu. Fernandez. Amairu eta bi. Emozio gutxi, gaurko jaialdian. Hoxe da falta botatzen duguna. Bai, partidik ize jaialdirik eskazen aurtetan dabi. Hor da ba, eskerrez pilota atzeratu Lozak. Ondo oraingoan Bernaola. Eskuinez pilota eraman egin du kasu honetan Lozak. Beste aukera hon bat, bosterditik, pilota atzeratzeko. Sortzitik, pilota hau Loza berak mobitzen du onduen, Txokoan, ona, Danirena, eraman karregale, beste aukera bat, esker gantxoa, kanpora, nahi zuen egiteko aukera zuen, ondo joan da pilotaren bila, ondo jokatutako tanto izan da lehenengo eskerrez, eskerpaetean behartu egin du karregal, eta gero esker gantxoa zuen garbia, baina larrei gurutzatu du, eta azkenako tanto urdin, 3 eta 3. Suerte txarra, ondo gurutzatuta, bardin izan gen barruun behar. Hori eskatzen zuen tantoak, hori egitea. Baina, kasu honetan, ez du asmatu, ez du behar den moduan neurtu, eta 3. tantoak gorrientzat. Baina horrengoan dominatu egin dute gorriek tantoa. Nahiko egin du karregalek, irutik eraman duen pilota eramatearekin, oso zaila zelako eta oso behartuta, baina jaso, beste pilotakada bat ematera behartu du Dani Fernandez eta sorte izan du, alegia, saria izan du. 3 eta 3. Karregal, Gaizka Karregal, sake egiteko gertu. Hor da, pilotari bizkaitarra. Eskuinez, erdi-erdiko sakea, eskuin sotamanoz, Dani. Zazpitik Bernaola. Esker paretaren bila, Lozak, eskerrez eraman, Karregal pilotaren bila doa, pasatzen utzi du. Bernaolak ez du behar den moduan gozatu, Dani Fernandezek pilota atzeratu. Bernaola zabaletik, bildu. Botera jarriko da orain Dani, lautik. Orain eskuinez pilota atzeratu duena. Karregal izan da, zazpitik. Loza altuera eman eta pilota atzeratu, pilotaka da ona. Bernaolaren ere ez da txarra, zazpitik zazpira orain biatzelariak. Loza, Bernaolak zer egiten duen, zeitik, eskerparetaren bila, lanak Lozarentzat, eraman egin du orain bai, Karregalek aukera dauka esker gantxoa, zain zegoen zabalean Dani, esker sotamanuz pilota atzeratu Karregalek, bolea zen Lozak, Karregalentzat beste aukera bat, txokoan deja da, ona da, iritsi egingo da, naiz eta irriztegin Dani, eta pilota zazpian jarri du, eraman egin du orain Bernaolak, bostetik Lozak atzeratu eskerrez, zazpitik Bernaolak, bildu, pilotaren bila Dani, esker gantxoa, zabalean dago Karregal zain, mostu, eskerrez berriz ere pilota atzeratu kasu honetan Danik, zer egiten duen zazpitik, altuera eman eta pilota atzeratu egin du Bernaolak. Lozak eskuinez, aire sartuko da, Karregal ez du asmatu, botera jarriko da Dani honek ere, Karregalek zer egiten duen indarrean, lautik eraman Danik, Karregal boleaz. Esker paretaren bila, lanak Lozarentzat eraman, orain defentsan gorriak ari dira, uste dute, ia partida zidenetik lehen aldiz. Lehen aldiz, da tanto bat dominetan. Nola gurutzatu duen azkenean. Karregalek horre eskerrez Lozak ezin kendu pilotaren bila joan da. Gaizka Karregal eta esker gantxo bikain bati esker. 4. tantoa urdinentzat, 4 eta 3. Tanto bat dominu da nien eurekin jabe. Agar apur bat animetan diet. Ondo jokatutako tantua izan da. Oingo tantuen. Nola gurutzatu den, hor txikusten ari zare eta errepikapena. Tantu ona, Gaizka Karregalek egin duena. Nola joan den pilotaren bila eta biterditik. Eskerrez, ondo indarrean eta gainera marrak ere ondo
zainduaz, orain esker paretetik sakea, esker paretetera ondo Loza, probatzen ari da gauzak, Karregal, probatzen, zerbait lortzen duen, eskerrez Loza, Zabaletik Bernaola, zazpitik, aire sartuko da Dani, eskuizotan pilota atzeratu, baina aire sartuko da Karregal, orain botera, Zabaletik indarrean Dani, behartu egin du, Karregal, Lozarentzat aukerakoa, lautik, aurrera egin du, eskerrez Bernaolak eraman, beste aukera hon bat Lozarentzat, orain altuera eman, eta airez berriz ere Bernaola, hirugarren aukera bat, kasunetan Dani jarriko da, moztu egin du, hor dago Zaine, Karregal, boleaz, Dani Fernandez, indarrean Karregal, eraman Danik, orain pilota atzeratu duena Karregal izan da, Lozak boleaz, lauan jarri du, Karregal, Zabaletik Dani moztu egin du, lana Karregalentzat, nahiko egin du, ea zer egiten duen Lozak, iruan pilota nahi duen egiteko, pilota atzeratu, aire sartuko da Bernaola, nahiko egin du, Zabaletik orain Loza, eskerparetaren bila, airearen bila Karregal txokoan utzi du, adizegoen Dani, eta pilota atzeratu egin du, lanak Bernaolanentzat, bederatzitik, eraman aukerako izango du Dani Fernandezek, utzi egin du atzelariari, honek moztu bien tartera, ondo, bikain Karregal, orain Lozak zer, irutik, moztu, indarrean, ondo eraberean Karregal zer egingo du Danik, indarrean, barruan da, eta tanto, gorriak bikain haze tantoa jokatu duen oraingoan, Lozak nola moztu duen pilotan, nola behartu duen aurkaria, eta azkenean Dani Fernandez izan da eskerrez tantoa Zabalean egin duena, gorriak ondo, eta horri eskerrak 14-4. Bai, 14-4. Partidu ikusten gauzina tante da horra marketan dau, ze urdinek domineu tantu gitzi ditua. Gorriak ondo, ari dira. Gorriak, eta Loza oso ondo. Loza dominatzen ari da. Gorriak eru partidu egiten da Lozak han lauen pelota zuhartzen da zeite erdi inguruen boti itzotzat atzin ipintxe ditu. Urdinek ez da joten, da pelota ijo zileik ezerri. Gorriak eroso. Eroso. Eruk gudu da emurun jokatzen. 14-4. Hor da berriz ere, Dani Fernandez, aire sartuko da Karregal. Eskerrez Dani, indarrean, Karregalek eraman, Lozarentzat aukera ona, bostetik, pilota atzeratu, Bernaola bederatzean dago, Eskuinez, ona da, botera jarri da kasunetan Dani Fernandez, atzean kargatuz, eta azkenean ezin, beko koltsoira Bernaolaren alegina, 15-4. Bueno, orain, atzean kargatu dute, azken tantuetan, horriek eta tantu egin dute. Atzin kargetan da, eta atzin kargeute badak entrega direken aurrien, eta zetan arrizgeko da, gero ondo deken nien arrizgeuan bat. Batek txartu urtotza zerari, Fernandez ibe, arrizgeu egitxin jabe, txartu urtotako. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu, Dani Fernandez, 15-4, Errioxarrak nauzi. Baina, oraindik ez da hau amaitu, ia ba. Sake egin du Danik, aire saltuko da Karregal. Botera Loza, atzean kasu honetan Karregal, eskerrez, pilota atzeratuz, galdak eustarra, 6 dago Loza. Altu eraman eta pilota kada ona, sortzira. Emoten peloti, Bai. Gain beha, ama maiuterrezen peloti beha da modun hartzen dut. Gozatzen ari da eta bizkarra erakusten. Gozetan. Bai. Boleaz, Danik, zer egiten duen, esker gantxoa, zain dago Karregal Zabalean, eskerre sartu da, beste aukera bat, Dani Fernandez entzat, pilota atzeratu egin du, airez Bernaola, nahi duen egiteko aukera Lozak, baina hor rapurua motel ibili da, utz egin dio Danik, adi egon balitzat, ematekoa zen, baina motel... Emotekoa zen, bai ez da, berandu junda, eta gero atzen nien azpira. Bai, ez da, eta azkenerako behartuta iritsi eta teja da egiten alegin duen, edo eta zer nahi izan duen egin Lozak, ontxikusiko dugu hortxe, bai, apur bat motz geratu zaio, ez ematera joan da, baina ez da iritsi ondo, eta azkenean, beheko goltsoira zuzenean, 5 eta 15. Hor da sakea egiteko gertu, Gaizka Karregal, abai hartu du,
badoa pilotaren bila. Eskuinez. Loza, zabaletik orain Dani, moztu egin du, eskerrez eraman, eskuinez, Loza, eskerrez, hortzik usten du rifaren zenbakia ere, 1057, baten bat txuleta dar batekin eta ardau boteekin, joan behar detxera gaurkoan ere. Hor da ba, boleaz, Dani, eskerrez eraman egin du Karregalek, esker gantxoa, kasu honetan Danik ez du asmatu, baina beste aukera bat, zabalean berriz ere Karregal, nahiko egin du. Dani Fernandezek pilota atzeratu, Bernaularen txalanak, eraman egin du. Orain Lozak dauka aukera, berriz ere atzean behartu, Bernaulak, hau ere eraman, oso ondo. Bainarikoa moztu egin du Lozak, eraman eta atzeratu, eta orain gorrien txalanak, aire sartu da Dani, Karregal, pilota eraman, merito handiko defentsa erakutsi du Bernaulak, tanto honetan bipareta efektuarekin, edarra, nola maitu den azkenean Dani Fernandezek botera bipareta efektuarekin, lege zarreko izan beharrean efektuarekin kasu honetan, eta behin bote hartu duenean sekulako abai hartu du, eta tantoa gorri 16. Beste tanto bat, gorriak dominatzaile eta urdinak nahi eta ezin. Hor da ba, sake egiteko gertu, Dani Fernandez. 16 aurretik. Dani Fernandezek abai hartu. Eta hortxe da, pilota atzeratu egin du, eskerrez eraman Bernaulak, eskuinez pilota atzeratu duena Loza, pilota bikaina izan da, ea zer egiten duen orain Lozak, eskuinez pilota atzeratu, hor da Bernaula defentsan, eskuinez Loza dominatzaile tanto honetan Bernaula eskerrez ondo. Pilota atzeratu egin du berriz ere, hor da. Eskuinez joko du pilota. Kasu honetan Lozak. Eskuinez berriz ere Loza, hor da Bernaula, pilotaren bila doa. Eskerrez Fernandez, abaletik bildu, berriz ere Fernandez txokoan deja da, eraman egin du. Eskuinez pilota atzeratu Loza, pilota bikaina da, aire sartuko da Bernaula nahiko egin du, Fernandezek bipareta, efektuarekin, beko koltsoira horrere aukera garbia izan du, baina ez du asmatu aurrekoan bai, Fernandezen bipareta ona izan da, baina kasunetan ez du asmatu, Enrique. Ez, oingon ez du asmatu, makina eta asmatu du, bueno, oingo moruningo pelotan, partidu gehitxua ikusiko dunka. Bueno, nik Dani jarri diot Fernandezi, baina Dani bera itazen profesional izan dakoa. Hori da. Bueno, sake egiteko gertu. Gaizka Karregal. Hor da. Galdaka Ostarra. 6 eta 16. Urdinak galtzen. Eskuinez, pilota atzean jarri du, aire sartuko da Fernandez. Hor da Karregal, eskerrez atzeratu duena kasu honetan Fernandez izan da, hor da Bernaula. Eskuinez pilota atzeratu Lozak, eskuinez eraberean Bernaulan, nahiko justua izan da, hor da berriz ere Bernaula. Eskuinez Loza, pilota atzeratuz. Sortzian Bernaula. Pilotaren bila joango da Dani, baina ez, azkenean Lozari utzi dio. Eskerrez Karregal, da Jorge Fernandez. Pilota atzeratu egin du. Eskerrez Bernaula, pilotaren bila Karregal, txokoan utzi du ona da, baina txapara, horre txokoan usten ahale egin du da. Leheneko tantoetan moduan, baina kasunetan ez du asmatu. Arriskatzen ari dira urdinak eta ezin asmatu, Enrique. Ezin asmatu. Bueno, 17 eta 6 aurreti dira gorriak eta
finalera gerturatzen ari dira kasu honetan Jorge Fernandez eta Carmelo Loza. Azpegin entrenatzen aspalditik Loza. Lehen Enrique esan duen moduan, urratxa ematetik aparte ez, hori izaten da, ikusi egin beharko da, gaurkoan behintzat, nagusitasun handia erakusten eta gozatzen ikusten dugu kantxan. Bai, gaur nagusitasun handia eta gozatzen. Hor da, eskerrez, pilota, errestoan Bernaolak, Loza, bost erditik, pilota atzeratu, aire sartuko da, Karregal, zabaletik moztu kasunetan Fernandezek, hor da, Loza, sortzian jarri du, eskuinez, ondo Bernaola, gero hor Fernandez airearen bila joan da hirugarren kuadroan. Bai, gaizki sartuta, Bai, horre... Orman ez da berutze oso zerringen estotzan pelotiek eta ez da ondo jarri behintzat. Egiari zor, bueno, markabiban abantaia handia da kasunean, arriskatzeko beta ere izaten da, eta kasunetan, amaitzera joan da, gero bere buruari izaten zion hor lasai egoteko, Pilotaren bila joan da, ez da eskuan sartu. Eskutik, segidun urtotza eskerreko ormara eta han gaztauzako harien egin jarra. Zazpi eta amazazpi, Karregal, sakia egiteko gertu. Hor da. Eskuinez, altu eraman eta hala ere aire sartu da. Fernandez, botera jarriko da, kasu honetan Karregal ez du bihurritu. Eta orain lanak Bernaolarentzat, Bernaolak eraman. Bostetik, pilota atzeratu egin duena, Loza, beste pilotak da on bat, sortzitik eraman Bernaolak altuera emanez, eta kendu, eraman bakarrik ez, kendu ere bai, zeitik. Pilota atzeratuz Loza, zazpitik, Bernaolak eskuinez, eskerre sartuko da Fernandez. Pilota atzeratuz, bederatzean Bernaola. Hor da, Lozaren pilotaka da bikaina, beratzetik eraman, aurrera joan da Fernandez, nahi duen egiteko aukera, esker gantxoa, eraman Karregalek, bolea zorain, zabalera, horre, hankapeti jotzen ahalegindu da. Karregal, gainera etorri zaio pilota eta zerbait egin beharra zuen, ez aspaldi, eskurdiari ere ikusi genuen, horrela pilota eramaten, baina jokaldi hori nekeza da. Hori nekeza da. Bai, eta azkenean, hortzik ikusi dugu, Azkenean orduen, justuen da pozik itxek aztioarik holan azpitzi buena ikie, bai, batzutan zuertetan da, eskurdia peiban da, baneka bat egiten dugu lan, baina. Hori da, azken neuneko errekurtsoa da hori. Bai, azken nengo errekurtsoa. 18 eta 7. Ari da irabazten bikote gorria. Eta honek ere kolore gorria dauka, aurreko neurketak urdina izan duen moduan, kolore gorbia nabarmen. Nabarmen gane da. Hor da, sakerako Jorge Fernandez. Aire sartuko da, Karregal, ea zer egiten duen Lozak, lauterditik, ez du behar den moduan gozatuz, zazpitik Bernaolak. Eskuinez, pilota atzeratu, zazpian Loza. Aurrera egin du Karregalek, utzi egin du hortxokoan, ezkerrez, adi zegoen Fernandez eta pilota atzeratu, bederatzean jarri du, Iraman egin du Bernaolak, orain Lozarentzat aukerakoa. Lauterditik pilota atzeratu, bederatzean Eraman egin du Bernaolak, beste aukera bat, kasu honetan Lozarentzat eroso ari da jokatzen. Lautik eta bostetik ari da pilota jotzen Lozak eta hola errezagoa da. Eroso hartzen ditut da hartik asko berrezago da, gero esalik dabilen minio hobeto dabilela, errezak hartzen dut, errezak hartzen dut nien gozatzen ari da. Joku hori da, eta horrela itxin bitzatzela gozetako tapela eta zu jo dezen, da gero iztotzan nien atzela jo. Eta hemen, burumakur, urdinak. Gaur ilusio guztiarekin etorriko ziren. Bai, burumako. Batez Bernaola, ez da, beren maileik, gero espero gendu maileik emoten. Ze Loza bai ikusten da ondo, bai bestia, bai, pelota txarrak eruten, bai, erundan eurrin itxi, alberda. Zema eta gehiago erunde txarrak, gehiago kantzaut eta tantu ikinez. Bueno, bortxe da beste tantu bat jokoan, Fernandezek pilota atzeratu, zazpitik eraman, kasu honetan, Bernaolak, ea zer egiten duen Fernandezek, pilota atzeratu, Bernaola eskerrez, horre erasola pasatzeko gogoarekin, zabaletik bildu egin du eta atzeratu Fernandezek. Zeitik Bernaola, Lozarentzat aukera, Lozak pilota atzeratu, aire sartuko da,
Carregal, Boleaz, Fernandez, Carregalek ezkerrez pilota atzeratu, Boleaz Loza, Lauterditik, eraman Carregalet, Zabaletik, ez du gozatu, ies egindakoa, baina gainean eraman egin du Carregalek pilota atzeratu egin du. Kasu honetan Fernandezek orain Zabaletik, moztu bien tartera, hor da, Bernaola ezkerrez eraman, ezker gantxoa ona da, eharra orain bai. Hirugarren kuadroan pilota aukerako hartu du Fernandezek eta ezker gantxo bikaina txapagaineko. Bikaina Carregalentzat ezinezkoa, 27 Enrique. Bai. Da buelta hartzeko tipo gutxi. Bai, honek ja kolore gorria dauka eta goiti bera ari dira nagusitzen. Bai, goiti bera, eta lehenengo tantu nazila. Gorriak hobeto, urdinak nahi eta zin gaurkoan. Baina neurketa ez da amaitu, 27 ari dira irabazten Fernandez eta Loza. Neurketa zienetik 45 minutu neonetan 3 ordu laurden. Sakia egiteko gertu Jorge Fernandez. Eskuinez, aire sartuko da Carregal. Fernandezek Zabaletik moztu bien tartera, Bernaola, ondo eskerrez, pilota atzeratu, zazpian Loza, aire sartuko da orain, Carregal txokoan utzi du, Fernandez iritsi egin da, Zabalera kontra zoan, barruan, bikaina! Izan da kasunetan, Errioxarraren tantoa eskerrez botera Zabalean. Zabalea beti gora junda, apur bat efetu apur bat emotza frontizin da bajatu inja apur bat eta justo sartu da. Hortxe errepikapena bitardian hartu du eta hori segitara joan da, Gaina atera zaio, perfecto. Hain perfecto, ez da erreza beti gora lan hartu dut. Aize alde dagoenean, dena barruan, hortxe, txaloak Jorge Fernandezentzat, partida ona jokatu du, bere bikotarekin batera eta finalerako txartela gertu durte, hor da orain. Eskerrez, eskerka da, indartzua, Lozak, bederatzitik Bernaolak eraman, botera jarriko da kasunetan Jorge Fernandez, eskerrez pilota atzeratu, zazpita erdian, eraman Bernaolak, Boleaz azken tantoaren bila Fernandez, eskerrez Carregal, botera Fernandez, bostean Bernaola, zer egiten duen oraingoan Lozak, ez du gozatu, txokoan hilda utzi du Carregale, bipareta efektuarekin, baina arrotu egin zaio bere alegina, arroegi izan da, eta ies egin dio kontrakantxara. Ezker gorma jo dugu goitxo, eta holan barrun sartzeko injerkitzi momiseko. Barrun sartu balaude, Carregale garrapuko ban. Bai, altuera handia hartu dio, eta ies egin dio pilotak. Ies egin dio, 8 eta 21. Abiaduria, Solmabitxe jotoko bero bat jo bida, zostantzien jankora. Bueno, 8 eta 21, amaitu da, 8 eta 22 barkatu, amaitu da lehen partida, eta 8 eta 21 bigarren partida. Eta biak ere oso antzerakoak, Bai, alde batera da. Hor da, sakia egin duena Carregal, bederatzean Loza. Bernaola, eskerrez hartuko da bosterditik, gora, amaitu da, 47 minutuko lehiaren ostean, finalerako txartela lortu dute, Jorge Fernandezek eta Carmelo Lozak nagusi izan dira oso gorriak, 10 eta huts aurreratu dira, 14 eta 4, 27 eta azkenerako, 22 eta 8, 47 minutuko lehiaren ostean Enrique. Bai, pentsetan duen mailaik ez dugu mon partiduek, Zerrio jandu egin jabe, euren partidue, bai, bape arriz gauarik. Bape barriz gauari zelan ibili dien, da tantuek apunta huitze zitu Bizkaitarrak eure galtzen izin da eta da holan junta partidu eta, bueno, partidu 3 ordularen ditu, ez da partidu eskasa behizen, baina ez tante duen da partidu apur bat irakurri ezkero oso gaizki. Hori da, lanerako eta egon dira, baina gero markaioak ere gutzi du, ez dutela inolako aukerarik izan urdinek 22 iristeko Enrique. Ez dute aukerarik izan, gaurkoan urdinek. Ez da aukerarik izan da lehenengo nazitxe ganera, lehenengo tantutatik hasi da zera Loza dominetan atzelaretxe domine euskero, aurrelaretxe gamaitu ikin dut tantua. Bueno, eta hementxe daukagu, gaurko protagonistetako bat, Carmelo Loza. Carmelo, buenas noches y felicidades. Muchas gracias. Bueno, hoy ha sido un partido para gozar. Os habéis adelantado 10-0 y bueno, ha sido un partido cómodo para vosotros. Sí, al final hemos entrado muy seguros los dos, con mucha confianza los dos en el frontón.
también las pelotas muy bien y nos hemos puesto también los dos al bote, hemos dado velocidad y hemos sabido llevar el partido. Bueno, hoy has podido gozar, has jugado del 4, del 5, has dominado, así da gusto, ¿no? Sí, sí, da gusto. Así comparaba la otra vez en cuartos que no gocé nada jugando en el frontón, pero hoy sí. Hoy me he puesto la pelota y he gozado con las dos manos. Bueno, jugar una final siempre es bonito y si es de un torneo que tiene tanta tradición como es Olazar Txapelketa, pues muy especial, ¿no? Sí, sí, al final con muchas ganas de haber llegado a esta final y ahora a preparar la final para dar lo mejor. Bueno, este protagonista ere hemen daukagu, Jorge, buenas noches a ti también. Muy buenas noches, muy buenas noches. Bueno, hoy has gozado, el zaguero ha dominado y tú, bueno, has gozado. Sí, yo creo que se nos ha notado más cómodos que el otro día en el frontón y bueno, sabíamos que metiendo nuestro ritmo, aunque ellos eran una pareja muy dura, pues íbamos a estar siempre nosotros más cómodos y ha sido así y bueno, contentos, sí. Bueno, otra final, no es una final cualquiera, venís desde La Rioja hasta Zaldívar, será por algo, es porque motiva este campeonato y bueno, ahora a darlo todo, ¿no? Pues sí, es un campeonato muy bonito, con buenas parejas y en buenas fechas y ahora eso, a la final llegue quien llegue, a darlo todo y a intentar llevarnos la chapela. Yo te he llamado Dani, pero eres Jorge y Dani es el padre, ¿no? Dani es el padre, Dani ya lo dejó, ahora le toca a Jorge un poco. Bueno, pues a gozar los dos, ¿vale? Vale, muchas gracias. Bueno, hauetxek protagonisten izenak eta bueno, Enrique, jaialdia akaso ez da izan, espero genuen modukoa, bi partidak oso argiak izan direlako, Salsamendik lehen partiduan erraz hartu du mendean garai eta bigarrenean ere Errioxarrak oso nagusi izan dira, baina kirola eta pilota ere hau bada. Bai, ez da izan, gaupentzete zeu moruko du, bai, alde batetik posin hau, Salsamendia handi bat ikusi haute, finalien hauko dugu kontra dezu eta final polil bat ikusten. Bai, eta datorren asteko partidak ere edarrak izango dira, hortxe ikusiko dugu besteak beste, Goiurri Zabaleta aurreko kuadroetan eta binak ere, Lizeaga eta Enparagoa ikusteko aukera izango da eta hemen ikuskizuna bermatuta da hurrengo astean ere. Bai, datorren astien gaur bauku esperantzi behizte partidu gona gurten, datorren astien sobre papel esaten dana partidu gona dauz da sekurtetan daben. Bueno, badakizue, zuek ere, hemen afizionatu mailako pilotarik onena, emakumezkoen pilotarik onena ikusteko aukera dago, datorren astean, beste finalerdia jokatzeko aukera izango da, orduan ere ikuskizunik ez da faltako, epel egiten du frontoian, ona etortzeko aitzakiarik ez dago, eta datorren astean ere, pilota jaialdi edar bat ikusten du. Gure partetik besterik ez, ondondo bukatu eguna eta datorren egunera arte.